Merezi da dela, garbi zainketia. Hau, errekako arri bat da. Eta guztien artean ezagunena, zalantzari gabe. Errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Euskaldunok, gauza ezagun eta zehatzak izendatzeko bezala, ez ezagunak eta ez zehatzak izendatzeko ere badugu formula bat, mugagabea deitzen da. Hainbat sukaldari etorri da. Badakigu sukaldariak etorri direla. Badakigu sukaldari bat baino gehiago etorri dela. Baina ez dakigu zenbat sukaldari etorri den. Hainbat, bat baino gehiago, sukaldari, mugagabea, etorri da, aditza singularrean. Sukaldari bat baino gehiago etorri arren, aditza singularrean jarri dugu. Baina jar genezakeen pluralean ere. Euskaraz, bi aukerak onartzen dira. Hainbat sukaldari etorri da. Hainbat sukaldari etorri dira. Gainera, izen bereziak mugagabean deklinatzen ditugu beti. Oianerekin geratu nahi zinemara joateko. Ze ordutan? Lauretan. Non? Oñatin. Gasteiztik Oñatira joango zarete? Gasteizen ez dute ematen pelikula hori. Banik, Ilarirekin eta Markelekin hitz egin dut, eta arratsaldean Gaztelura joango gara. Mikel, gurekin altzatoz. Ez dakit, nondik joango zarete? Bide honetatik joango gara. Goiuritik iturri honetaraino joango gara. Eta gero, iturritik borda honetaraino. Borda honetan bazkalduko dugu. Konturatu altzarete, hemendik ona, Goiuriko zelaitik pagadi honetara sekulako aldapa dagoela. Beno, ezagutzen dugu aldapa hori, eta gure ustez ez da inbestekoa. Nerea ere zuekin aldoa. Bai, denogoa txalkarrekin, zuetzatu zalak. Ez dakit, ez dakit. Iturri horretarainako bidea gogor xamarra iruditzen zait. Ze ordutan abiatuko zarete? Goizeko seietan. Goizeko seietan? Seietan? Erotu gintzarete ala. Ordu horretan lehenengo ametxean nago oraindik. Goizeko seiak? Izu Mikel, hemendik Goiurira autoz ordu bete behar dugu. Beno, beno, zenbat kilometrotara dago ba Goiuri? 50 kilometrora, gutxi gora bera. 50 kilometrora? Ala jaine, pentsatzen nuen hemen bertan zegoela. Gainera, Jon eta Jasone jaso behar ditugu bakoitza bere etxen. Arraioa, zema lagun guazpa? Zurekin bost, baltzatoz, bai ala ez? Bai, bai, joango naiz. Ezu, zein kaletan jaso behar dugu Jasone? Zuloaga kalean. Zer ba? Eta Jon, zein kaletan jaso behar dugu? Jon, Olabe kalean. Zuloaga, Olabe... Entzun, bihar goizean, hemendik kale honetara jotzen badugu, eta gero, bidegurutze honetan beste kalea uhartzen badugu, semaforo honetara iritsiko gara, 5 minututan. Beraz, deitu Jon eta Jasoneri eta esan 6:00 eta 4:00 bihar goizean semaforo honetan egoteko. Ikusten, 10 minutu irabazi dugu. 10 minutu gehiago ean egoteko. Ai, Mikel! Ze, 10 minutu, 10 minutu dira. Zu, Mikel, gurekin altzatoz. Ez dakit, nondik joango zarete? Bide honetatik joango gara. Ze ordutan abiatuko zarete? Arraioa, zema lagun guazpa? Zurekin bost, ba altzatoz, bai ala ez?
Bai, bai, joango naiz. Ezu, zein kaletan jaso behar dugu jasone? Zuloaga kalean, zer ba? Eta Jon, zein kaletan jaso behar dugu? Jon, Olabe kalean.